ikusiko lurren desioa, arrakasta arroputz, depresiboa, agresibo pasibo ez da, genero bat, amorrua ferratu nahi didazula. Yeah! Egunon, eguerdion, arratsaldeon eta gabon gure ikusentzule guztiei. Zer modu zaudete, zer modu zaude maitea? Ongi etorriak berriz ere gure show berrira, Flop Cultura After Hours. Flop Cultura de tarde. De tarde, yo no dije gran. ¿Tú ves ezagutzen duzu yo no dije gran? Hombre, ezagutzen dudala, zuk ezagutzen dituzu los trillizos frigente. Hombre, por supuesto. Kultura saio bat gara. Guazten ez azkar. Nor da makoke? Es que pasan azten ere esan genuen de tarde eta jendeak etzuen ulertu, jende batzuk etzuen ulertu. Jendeak utzi digu iruzkin asko ez duela ulertu. De tarde da ze behin Aramis Fusterrek esan zuen, bueno, Aramis Fuster joan zen Salvame Deluxera, eta esan zioten rollo, ai, eta hemen zaude, esan zenuen izinela inoiz itzuliko Salvamera, no seke, eta esan zuen, de tarde, ez nahiz itzulikoa Salvame de tarde. Salvame Deluxe, bai. Eta granda, Alba Carrillo esan zioten, zu deitu nauzu, hijo de la gran puta, eta esan zuen, yo no dije gran. No, da frigente, Baina Alba Carrillo que esan zuen. Vale. Eta Alba Carrillo que esan zuen. Yo no dije gran. Bai. Alba Carrillo que esan zuen, yo no dije gran. Egia da? Bai. Uste nuen aldrebes, Alba Carrillo que esan zuen, yo no dije gran. Ai, ze ona. Yo no dije gran oso fuertea. Da, increíble. Oso fuertea da. En fin, gaurkoan... Bai. Hainbat gauza partekatuko ditugu elkarrekin. Oh my eta God. entzule ez, gonbidatu zoragarri bat daukagu. Eta musika ondikan daukagu gure azpitik. Ez dakit hau normala den, baina bueno, abesti zoragarri bat denez. Utziko diogu tuliri erretzea zigarruak terratzan lasai. Baino, aipatu beharra dago, hainbat gauza. Egon naiz Epsa zuten. Bale. Hau da nire aktualidade guztia. Zuk badakitzun orden pertsona hau, ezta? Bai. Bai, badakitzun orden. Orain lau soinu efektu ditut direla. Eta gero jarri dudan bestea, vale. eta quiero una polla con ruedas. Baina hau da La Elvis dela Madrileko bizitza nokturnoaren izar bat, eta entzun dut zuzenean Epsan, nola anunziatzen duten bere eriotza. Antza 2012an hile. Oh my god, ez que nik uste inbertze zagutzen. Nik ere ez, baina badakit egin zuela hau, eta gero hile. Eta baduko mo trajektoria interesgarri bat rollo zerbait egin du. Undergroundeko pertsona oso influyente bat izan da. Eta showak edo egiten zituen, edo bera kabaretera edo zerbait edo. Bera punk. Eta jazta. Bai, baina. Bai, eta ez dakit aktuatuko zuen como talde batekin edo tal, baina badakitzela presentzia oso importante bat, pues zentzu berdinean de presentzia importante bat da Kontxi Naranja. Vale. Zer egiten du, pues hor dao. Vale. Eta ikusten duzu beti, porque beti dago egiten bere gauzak. Tabernetan, eta atera zen Callejero zen. Bai. Eta oso formatua izan zen. Konta honi dizut gauza bat. Vale, nik ero beste gauza bat. Esan, baina da Elvisen inguruan, porque nik aldatu diot guztiz gai. Da en plan travestiren inguruan. Ez aidazu en plan travestiren inguruan, bai. Gertatu da gauza historiko bat, igual zuentzat da sin más, no? Baina lortu dugu liburua dela La verdadera historia de En plan travesti. Joder. Heitsi eta jarri berez. La verdadera historia de En plan travesti. Mundu osoa En plan batera. travesti, ez baduzu ezagutzen, izan zen 2000 urte hortan estatu mailan egiten ziren como festa travesti batzuk. Izan ziren como lehenengo festa travestiak, bai. Travesti, queer, deitu nahi duzen bezala, Mario Bakerizo hortik ere, en plan, quiero decir, bazagon denetarek. Bai, Mario Bakerizo heterosexual. Toda la fauna y la flora. Baino izan ziren oso festa garrantzitsuak, bertan egon ziren, pues, La Prohibida, Supreme, Yogurina Boroba, Kika Lora, Ceras, Fellini. Eta nahi dugu egin kapitulo sorta bat honen inguruan. Orduan, egingo dugu kapitulo oso bat liburu hori aztertzen, kudantuko dizuegu historia guztia izango da. Edo bi, Increíble, eta lortzen badugu, Yogurina Boroba ekarriko dugu, honi buruz hitz egitera. Eso es Osama Bin Laden. Eta ditzen da, la verdadera historia de En plan travesti, ze bukaerera izan zen nahiko... Lola! Trukulentoa. Claro, hartzen dituzu queer pertsonak bakoitza bere nortasun handiarekin, eta pues hori lertu hartzuen moduren batean, eta lertu literal. Eta hau zen, AK urteetan, antes de Kika. Bai, hori da. Escucha homosexual. Kika hemendik Kika baino jaio zen. lehen. Claro. Kika kaldo honetatik jaio zen, Kika zoan En plan travesti ikustera. Claro, Kika dara matza egiten draga 20 urte, pues 2005. Bai, txaron ze laster, oso laster, izango dugu. Izan diteke gabonetako berezia? Jendak familian entzuteko. Ez dakit, ze irakurri nahi dut liburu bat, ez dakit denbora emango dira. LGTB
Irakurketaren inguruan hitz egiten. Vale. Nahiko zenuke hitz egin irakurketaren inguruan. Ez. Vale, orduan pasako dugu urrengo gaira. Kontatu nahi dizut gauza bat. Noizean behin, ni bizitzera behartuta nago gizartean eta publikoan. Eta noizean behin gauza oso vale. on bat, no ez dakizun. Esan zenean egizten nola ridikuloa non bat. Yes! Baina... Noizean behin gertatzen da gauza bat oso ona dela podcast honetarako, dela nik modu publikoan erredikulua egiten dudala, eta nahi dizut gaur azaldu egin duen azkenengoa. Zer nahi dut zuk esatea, pertsona normal, kabal, neurotipiko eta jakintxu bat bezala, ea zer egin izango zenuken nire egoeran, vale? Dauko setup bat, vale? Nini joan autobus bat hartzera, autobus geltokira, eta neukan belarrietan eksema txiki bat, zeratzen gertzen zait eksema belarrietan. Orduan emanda neukan krema. Eta orduan neukan nire belarriaren barnekaldea guztiz guztita. Oh my god. Eta orduan, buelta ematen nuen bakoitzean, nire airpoda erori egiten zen. Vale, nire galdera da, ze testiguruetan zuzode bila besan bueltak ematen. No, joaten autobus erantz. Vale. Ibil... Vale, eta ibiltzen ari zarela egiten duzu, hola? Hombre, por supuesto, porque tengo un culo trago. Hombre, por supuesto. Vale, orduan, erortzen zait, baina edozein gauza egiterakoan, vale? Gesto bat egiterakoan erortzen zait. Eta erortzen zait batean, eta ditut, eta gelditzen da, alkantoria baten oso gertu den, itzuli bat ere. Eta gero, nago eskailera mekanikoetan, eta erortzen da, eta egiten du eskaileran zehar, boing, bim, bam, eta erortzen da fondoraino. Eta nik ja, asarre nago, eta orduan, ahotsa altuan zedet, joder! Eta heltzen naiz, eta hartzen dut berriro. Noa, kafetegira, eta erosten dut, kafetxo bat, baso baten, kaiku kafelate honeik dakatela, esen kaiku gainera, zen beste marka batekoa, eta zeukan itxiera hau inoiz ez dela izten. Ez da izten. Beti zikintzen zara. Inoiz ez da izten. Eta, noa nire autobusaren aurrean, jende kola guztiaren aurrean, nire kafea edatera, behatzekin obatuta, bi atzamarrekin barkatu obatuta, ez dadin erori, eta... Kafea edateko momentuan igotzen dut burua, eta airpoda erori egiten da. Vale. Eta noa, airpoda jasotzera lurretik, eta kafea erortzen da. Oraindik itxita. Osea, ez itxita, baina taparekin jarrita. Orduan, kafea erortzen da, nire atzetik entzunet. Eta nik hartzen dut kafea lurretik, eta dauko azpeko aldean zulo bat. Eta nau, bus geltoki erdian kafea edaten. Orain izango dizut, nik zer egin nuen, eta gero nahi duzera, zuk zer egin zenuken. Nik hartu nuen kafea, ireki nuen tapa, kendu nion plastikoa, eta hasi nintzen horrela ostruko bat bezala lepoarekin aurrerantza, edaten, ze edan nahi nuen nire kafea, eta atzetik erortzen zen txorro baten, alik eta azkar edaten hasi nintzen kafe gutxien, alik eta gutxien gastatzeko. Eta txorrasta da horrek busti zituen osorik nire zapatillak, eta edan nuen kafea eta nire duintasun guztiarekin txarkotik atera nintzen, nintzen zakarrondia eta nuen klik. Zuk zer egin izango dut? Nik probablemente panikeata. Eta zer egin korriketan urten, hartu beste autobus bat. Airpoda hartu zenuen? Airpoda, bai, noski bai ez. Baina rollo txorro handia? Volkar de txorro. Nik orduan, eski igual negarre egin. Te lo juro. Ez que dau lurrean de ja, el cuerpo del delito. Ja, eta ezin duzu gelditu. Claro, dago doloztuta, saiatu nintzen eskuarekin tapatzen, baina zen okerrago, claro, besotik bera geizten da. Orduan, ezin nuen, eta edan nuen, igual kafe horren euneko 40, eta gero irten nintzen, eske nahi dudan bizioa da, autobusa, kola guztia, eta ni kafe putzu batean, horrela urteten, please. Eta inorki zintuen lagundu, rollo, klines bat, edo. De hecho, gero nik lagundu nuen neska bat, ez deukan dirurik cashen ordaintzeko bileta, eta zen hartu eta egin bizun bat, ez zian 1000 esker jarraitzen zaitut Instagramen. Orduan nire jarraitzaile batek ikusi ninduen ridikulo egite. Eta hau izan da nire historia ridikuloa. Jarraitzaile hori ari bada atala ikusten, utzi zure iruzkina konte guztu nola bizi zenuen zuk momentua. Bigarren eskuko lotxa! Eta zer ingo zenuke zuk momentuen tamaino. Zer egiten da? Ez dakit, galtuko dugu gure konbidatuari? Horixe da! Honi buruz hitz egiteko ekarri dugu gaurkoan, Labar, artista, leyenda, the moment, izarra. Dago. Ez dituzuk askorik. Gaixo.
Maitea, Ongi zer modu etorri. zaude? Hola, Denim ze ondo, diva. ze potza. Zer moduz ongi? Ondo, Aguantatuko duzu elkarrizketa osoa txaketoi honekin? Claro, kontua da, Atena naiz toki batetik nun bero gehiago egiten duen, Ja. ordu noain nire gorputzak ulertuko du hotza daukala, eta arun aprobetxatuko momentu hori limitera eramateko estetika. El bison. bai. Hori da. Bai. Eta gero ja, txorreatzen dudanean, Eta kiribiluak, belarritan, ba... ondo daude kaskoaren azpian. Bai, ondo. Guapo. Ditut, horren gazte izateko ez supergazte naizelako baizik, eta adinarengatik ja nahiko rajatuta. Lobuluak Animaltzera dilatauta. jumatu naiz. Ostras. Bai. Lobuluak prolapsatuta. Totalmente. Ez que beti ematen duzu oso handiak, ez? Bai, Pisutsuak. bai, eta kontzertutan eta hola batzutan mugitzen naizenean, odola auk izan dut. Inoiz izan Totalmente duzu engantxarik? menstruante de repente. Oso gutxi egia san, Vale. zorionez ez. Eta septumera maile bezala, inoiz izan duzu engantxarik. Ez. Vale. Septumak ez zita arazo hondirik eman, eramaten nugun beste bat hemen. Ez que badamatzu Bai. bastante estu dara matzazu. Bai, Bai, nik eta ere batzuk honek mine gehiago ematen zian, hemendik ere Ke fuerte. odola, bai. Guri gertatu zaigu bere septuma eta nire nostrila Bai, musukatzen engantzatzea. garenean Eta pasatzen. de repente como, oi, ez datekiaz en plan... Oso vale. romantikoa da. Totalmente. Ba, begira. Bueno, labar. Labar, ze moduz eramaten duzu publikoan erradikulu egitea? Oso gaizki, Bai. bai, super gaizki. Bai, Entzun duzu nire kafearen historia? bai, Badakazu entzun dut. proposamenik? Uste duzu ondo inebala? Super ondo egin zenun. Hobeto ez jutea baino apatean hemen azpetik eta besapera No, kafea. hori oso azkar kendu nuen, eta ez nintzen asko busti, baina esketu txarrik eixa bat, Ja. de repente hor geltoki erdian, baina bueno, gehiago gertatuko dira. Hitz egin dezagun zure inguruan. Ba, fuertea da, eta hemen parentesi bat egingo dut, Bai. justo, como begira irudia, ez? Gu iruok, eta gu iruok esaten plan, ai, eske ridikuloa egitea, eske no seke, eske negarriko nuke, eta gu gara como super disidentzia, no seke, holtzare gotzen gara, lotxarik gabe, no seke, baina gero egunerokotasunean, Bai. eta como, No, niri ez dit palo ematen, ridikulo emateak, baina nik gertatzen zaidan bitartean, esaten dut, bale, hemen da jendea gaizki sentitzen den momentua. No, en plan, hemen doa lotxa, hemen doa emozio Eta batez hori. ere kontrolatu dezakezu momentu hori. Osa, nik baldin badakit, egon daitekela momentu bat, lotxagarria niretzat, baina horrekiko kontrol mekanismo bat aktibatu badezaket, bueno, sentitzen dut behintzat enagola horren zaurgarri momentu horren Bai. aurrean. Baina, zaugarritasuna gainera nahi pasatzen zait oso handia naizenez, ja, sentitzen naizela batzutan zaurgarriago hortik, porque ikusten naiz como enorme bat batean, como Claro, vulnerable agoa, zara, hay agoa, más de ti. en agoa, este mundo, totalmente, agoa, hori Bai. da. Osea, materialitatea handiagoa, que lotxak jotzeko gorputza Toki dauka, gehiagotan, bai. totalmente. Beti seinalatzen zaituzte publikoa seinalatzen Hori da, dutenean. zaudetzu, hundir la bai. flota versión lotxa, naiz, bai. Gure aizpari susipusiri egiten zaio, bera da super altua, eta drageatzen denean, pues imaginatu da, Kamioi 2 bat. metroko marikoi bat, eta Bai. karo, susi gertzen zaiona da, pues berak zerbait egiten denean, eske mundu guztiak ikusten du. Ni hortzen banaiz, ni txikitxoa naiz, jendak ikusiko du. Bai, baina ez da zenbat. bain beste distantzia lurreraino. Susi pusi bai. lortzen denean, da como que mundu guztia enteratzen da erori dela. 11. Ze ez dintzara ez enteratu. 9/11. Totalmente. Bai. Nire pasatzen zait, normalean nire inguru handiena dianez boierak eta gorputzaren dimentsioagatik txikiagoak direnez, batzutan sentitzen naiz nire altura eta nire volumena eta espazioen okupazioa dela berdina. Eta bapatean argazki baten edo bideo baten eta ikusten naiz absolutamente desproportzionatua. Osa, zure buruan zare haiek No, bezalakoa. volumen disforia. Ai, Genero baino hobena. gehiago volumen disforia daukat, Wow. baina nire inguruaren gorputzak direlako beste batzuk, eta batzutan sentitzen ez, bueno, como andamio bat. Ai, ama, ze Bai. ona. Baina Bidaia gero inbezu guai da. como Rusiara edo olako toki batera, edo Brasilera, que imaginas? todo el mundo die como kristoneko tronko batzuk. Baina nire edo beti- hemen Iruñara, erraldoia. Ja, egia. Egia da, erraldoian egunian zara la reina de la fiesta. Igual unailako da zure fana. La cheerleader. Unailakoren etxean izango zinateke petit. Totalmente, no, Joseba Siron versión petit. Ai, ama. Ez esan barrun, que travestismoan, ni defendatzen dut, travestismoan, altuera dela herramienta bat. Elementu bat da, Osa, nire ez bai. ez travestismoaren baita. Eta artean generalean. Bai, esan dut, bez Lady Gaga oso txikia da, eta uste Bai. dut, kontekstu hortan, bueno, eske emakume delako, ez? Eta horregatik bera asko- Hain relevantea, baino travestismoan, Bai. como alturak ematen dizu gauza bat, dela como espektakularidade bat. Bai, osea, egia da, como- agentzia ematen dizu gainera. Wow. beti Bai, pertsonarekiko, botere bat. bai. En plan, mugitzen zara, eta dizuz... Eta iristen zara, eta como que
eski imponitzen duzu, sabes? Bai. Como ikusten zaizu hor zaudela. Total. Baina, bueno, ez da gaurko Orduan gaia. zare Bouba edo Kiki? Hori da gaurko galdera, lehenengo galdera. Kiki edo Bouba? Kiki, gehiago, nik uste. Gaurko bigarrena. Bai. No, gaur baina- ez. gaur ez, Duela gaur ez. aurreko astetik Aurreko bigarrena, astean, bai. Bai. Esango nuke, Kikiagoa naizela. Kanpora begira, zorroztasun batengatik, ez zorroztasuna barkatu jarrerarekiko, baizik eta ez dakit arropek berak jarrera como igual semblanteago Bai. batek zorroztasun bat ematen dio. Badago como bizitzari. intentzio Bai, bat zure kikitasunean. Hori da, como garraztasuna ikusten diozuna norbaiti, baina horrekiko erabaki bat hartu delako bizitzan, ez? Garratza izatea da. Dime. Bai, momentu, jo que se, edo helduleku ba, eso estrategia bakarra, usteet hori. Bai, gero harremanetan, usteet, feminizazio prozesu batek eraman nauela izatera gehiago... Nola zen bestea? Alderdi zaintzaileagoa. Bai, usteet, bai, Alderdi zaurgarriagoa. bai, edo agradatu nahi izatea, edo konfliktorik nahi ez izatea, edo sostengatzera jotzea, edo gehiegi pentsatzea bestek ze pentsatuko duten momentu horretan eta arun inkomodidaderik nahi ez dudanez hori kudeatzera. Eta zuk uste duzu, inbiot galdera bat superkomplexua fuera de lugar, baina berdin da. Zuk uste duzu, ze asko jasotzen dugu erantzun haude, no? Nik kanporantza naiz Kiki, baina gero emozionalean naiz Bouba. Zuk ez duzu uste emozionalki mundu osua dela Bouba. Eta Bouba, zuk uste duzu dauela jendia emozionalmente Kiki dena, edo ez dakiena bere emozioekin modu egokian konektatzen. Ja, eske... Porque igual zabitz izaten emozionala gaizki. Baina eski ulertzen dugu, nire ustez Kiki, como ikusten dugu zorrotza, Bai. eta zorroztasuna ikusten dugu orokorrean zerbait negatibo bezala, eta ez du zergatik, esan nahi dut. Esaten zu pragmatikoak izatea. Bai, edo zorrotz, edo hotzagoak, edo... Esan zen nuke nina izela Kiki? Ez. Vale. Ez guztiz, baina ez dakit, baina... Porque ba, nahiz oso Baina bada jendea dena oso hotza beren erlazioetan ere, baina hotza ez gaizki, sino de... ulertzen Pues dut. igual, como... Pero ez, guiok hitz egiten dugu bi aurre zango bagina bezala, no? Por ejemplo. Eta badago jendea ez duela hori egiten. Badago jendea dela como hori, pues como... Hori tristie, ematen Ez dakit distantzia gehiago, hori bakoitzak bere esto. Ez dakit. Bere teki kara. Eta hau izan da Bouba eta Kiki galdera, nor zara? Nor da Labar? Ez da guzu como pregunta de Miss, kaixo Labar. Totalmente. Bai. Ba, ematen du berriz ere izen oso feminizatua dela, garbitzagatik, baina euskeraz denean. Metele. Aiala, duo artistiko bat, Labar eta Plantxar. Noizbait, hori izango noizbaiten Labar eta Plantxar. Bez, esatutenean bezala, ez? Bat, Labar eta Plantxar. Oie, pues, Ez da saiakera feminizatu bat, ez da higieneren aldeko apologia. Beharrezkoa izango litzateke, Totalmente. baina ez da. Ba, Labarren esan nahia bera literala da amildegia, eta zorroztasunarekin lotuta igual leuki ezake zentzurik, ez? Flixa bezala. Hori, bai, itxas labarra, zorroztasuna, amildegia, tentsioa, zorroztasuna, arrokeena, hori izena, eta Labar proiektu bezala, batean proiektu pixkat disforikoa, igual nirekiko, banuelako rekorrido bat igual beste espazio batzuetan ini bezala, eta batean erabaki nuen igual enula edo idazten hasi nahi, edo horren beste ideia edo ideien produkzioari dagokion beste bide bat eukin nahi, gero totalmente farsante, porque horren ondoren liburu bat atera ez, pero totalmente tradizionatzen nire burua, eta nahi nuela egin beste proiektu bat musikala, eta hori da, osea, motivazio eta gogo bat hori baino gehiago ez da. Nahiko zenuke liburu asaldu gure podcastean gaur? Bai, ados, osea, para nada ez egina hau naita, benetan. No, nik egin dut naita. Bueno, baina ongi dago. Hau espazio promocional bat da, no pagamos. Así vale, que totalmente. Bueno, de repente Jana Montada, Etxezarreta, eta Etxezarreta ni naiz. Eta nire lagun Elene Lopetegik idatzi dugu ere liburu bat garen piztiaz beste hitz egin liteke euskal transfeminismoaz, saiakera bat, txalaparterekin alargitaratuta, orduan gaur nator horren inguruan hitz egitera. Baina por meter. Baina hori da nire prozesu vital honetan agertu den beste zerbait, eta, bueno, pues proiektzioari eragin aldiola modu baten edo bestean, onera, esan, eta así que... Vale,
Hori, interesgarria. Izugarrizko promozioa, mila esker, Guai. totzegatik idazle. Oso luzea Absolutamente da. narcisista Oye, hau que egiten va, que baina. va. No, artistak benetan. gara, denbora asko pentsatzen dugu, geure buruan pentsatzen. Narsisismoa da beste gauza bat. Hau Bai. artea da. Bai, Narciso Rodríguez, ez? Hori da. Edo liburua prozesu bat izan da, beste prozesu bat izan da orduan, Labar musika proiektu. Hori da, bai. Nolatan bapatean erabakitzen nuen musika egitea, ze, karo, bueno, guk ere egiten dugu musika, No, sin nik tener ni ez. idea ez, baina, Nik da, como, bapatean, no? Zerotik erabakitzen dugun batean. Ez dakit abesten edo badakit edo lo que sea, baina musika ingo dut. Bai, eta nik ez dakit Esan abesten. dezu ez dakila abesten. Nik ez Ez dakit dakit abesten edo egia dakit, da. ez dakit, baina, esan egot. Bai, baina eman zait oso berezia zuk esatea Bai. berai. Nola hasi No. zinen abesten jakin. Oye, ez, nik ere ez. Baina nahi dut, como, ez dugu ikasketa bat, edo ez dugu Vale, txikitatik vale, izan vale. pasio bat, abez, no? Eta batean esan dugu, musika ingo dut. Bai. Ulertu dut guztien nik esan dezune, como, batean errealitate travesti bat, nun, Total. berdin zaigun Hori jakintza da, konkretu hori da. bat, A ber, eta kantatzeko- idegun performancearen aldeko apologia, Total. ez? Kantatzeko ez dezu kantatzen jakin behar. Zer, zenean, kantante bat izatearen porcentai oso txiki bat da, hotxa. Bai, orain geroz eta gehiago gainera Hori estetika. bai, bera, barekin, ez? Jun Beef. Eta Totalmente. super famatua da. Bai. Pues ya está. Bai, ba izan zen motivazio batengatik, Etzen izan batean proposamen bat egin zialako norbaitek, etzen esanik jakintza musikal bat daukadalako aurretik, ez dakit instrumenturik jotzen, ez dakit kantatzen. Hoberena. Oain pianoa ikasten hasi naiz. Txirula ikastolan. Showetarako edo... Showetarako momentuz ez, batean konturatzen naiz, adimatetik aurreratuko erabaki guztiek feminizatzen nautela, eta seguraski, igual hori ez dela horren inkonstientea, batean piano egiten dut, Wow. labarditzen naiz. Oberena. Wow. Totalmente. Bai, zare Ainhoa Arteta de repente pianoan. Totalmente, Ainhoa Arteta. No, Bai. tipa hauek dira como super tetonas. Ai, bai, ikusi duzu bideo hau interneten. Bi pertsona zoragarri izugarrizko bular protesi batzuekin jotzen Bata- musika klasikoa. Bai, Ai, ez increíble. Osa biolin Bialiko bat. izugu. Ah, Ai, oso bueno, ondo. esaten Da. dut protesiak, baina igual. Ez dakigu. Baina antza badakate. Totalmente. Eta hori, motivazio nagusia izan zen, nik entzuten nuen musika konkretu bat, igual, Euskal Herrian etzela entzuten horren beste, eta hau etzen epika militante horren gatik non nik erabaki nuen euskeratik soinu batzuk egin barzela eta horregatik egite desalto, Para nada zen, nik musika bat entzuten nuen batez ere, eske hau, zintzen nahi pixkataztuna, porque elkarrezketa ez duerenetan esan dut, baina 2006ko trap estena hortatik, bueno, niretzako beste musikaren ikusmira bat ireki zitzaidan, eta hortikan pues, beste identitate bat estetikari eta musikari zegokiona, zen igual oso espazio militantetan ibilizan naiz beti, eta musikarekiko lotura musika konkretu batekiko lotura zen, ez? Eta ateratzean niretzat rock estetika batetik edo ska estetika batetik, digo estetika musikaren estetikagatik, Bai. Izan zen oso bitalan, eta nik uste gero ondoren travestismo prozesuan ere bai, eta esan nun soinu konkretu batzuk nahi tutin euskeraz, eta gustatzen zait musika entzutea, asko entzuten dut musika, eta hori eske para nada epic, baina... Ez da Baina behar, ere. ez da epika izan behar, absolutamente hori da. motivazionala. Ze adibidez, ni ere egon nintzen bastante murgilduta olatu honetan dela musika urbana 2016, eta ikasi nituen gauza mordo bat, ni egon nintzen 3 urte jarraian entzuten bakarrik musika mota hori, eta gero bukatu nuen guztiz egosita. Baina ateratzen dituzu hainbat gauza, que gero aplikatzen ditut nire travestismo bidai partikularrean ere, bai? Baina uste dut, musika urbanoaren xarma nagusietako bat da, gauzak ondo ateratzea, gauzak gaizki eginez. Badakizuen plan, gaizki kantatzen dut, ez dekat show baten nozio bat, nago igual mozkorra, edo nahu lurreti botata, eta hau da showaren xarma, gauzak gaizki egiten ditu dela. Orduan, uste dut badagoela esportatzeko asko, eta ipatu dezu militantzia, eta bereziki militantzia askoren helburu bat, bai da elitismoaren, akademizismoaren eta honen guztiz kontra jotzea, eta evidentemente musika urbanoa asko komerzializatu egin da, eta diskursoa guztiz destripatuta gelditu da. Baino, hasiera batean, bai zen puntu diskursibo bat, esan esen plan, berdin zaitzu konservadegi batean egotia, nire kontzertuan jende gehiago dau. Eta ados nago, sarbidea eta akzesoa beste bat dela, musika horren bitartez, eta ez du akademizatzen horren beste jakintza mota bat, ez? Pues, egon daitekelako jakintza teknikoago bat, eta beste jakintza mota batzuk izan daitezkena intuitiboagoak, estetikoagoak. Total, drag jakintza bat, Hori da. badakizu, mistika bat konjuratzeko Hori da. jakintza, zure Bai. vibra bat izateko. Britney Spearsek ez daki kantatzen. Eta Ez, izan da ez. munduko artista ikandienetako bat. Bai. Bai, eta gero ere uste dut,
Ez dakiz, ez Bai, hasi gare pixka bat konzeptu, baina berdin da. Bale, pues guai, eta letrak ere uste dut garrantzitsua dela, ez? Porque batzutan ere, como que, badago jende oso ongi abesten duena, baina gero beren letrak, pues, sinceramente dira como... Ez dute aportatzen, bai. Eta gero badago... Barkatu. Adibidez. Baina gero badago jendean, no? Pues hori, pues, letra batzuk, eta niri zaila egiten zait, eta gatu nahi izun. Ez que zaila egiten zait, gai konkretu batzuk, edo gauza batzuk lantzea euskeraz, eta como cringerik ez ematea. Zabitz egiten honen inguruan? Adibidez, no, baina beste asko, Vale. Guztut, como que zaila da, porque askotan ingelesez egiten baduzu, edo gazteleraz, pero como gaztera, como super asmatua, edo kaleko, ez egin dora esan, no? Baina como... Baina hori da desvinkulatzen zarelako? Urrintzen dezu el cringe, porque zabitz beste hizkuntza daten. Claro, baina eski hori gertatzen, baina, bueno, gaztera horretzen dugu, en principio. No, ingelesa gehiago, bai. Baina hori euskeraz dirikusten ez bez gai batzuk lantzea eta saiatu naiz eta ez ateratzen. Zuela landu duzu hori edo. Hau bai izan da erabaki bat. Bestea genuinoagoa izan zen moduan, hau izan da erabaki konsienteago bat. Egin nahi dut euskeraz, egin ditut letra batzuk euskeraz. Eta nire askotan pasatzen zait, batzutan gazteleraz edo musika konkretuago bat, gazteleratik ateratzen zait, eta letra konkretu batzuk gazteleraz egitea errexagoa da, eta gainera apego handiagoa du publikoak letra horrekiko, ez? Edo letra berdina egitea euskeraz eta gazteleraz bata ulertzen da disruptiboa bezala eta bestea pedante bezala edo hori cringe. Zein da zein? Adibidez. Gaztelera da cringeagoa? Ez kontrara euskera. Nik batean jartzen ditut. Osea, gaztelera cringea ez, euskera da cringea. Osea, nik jartzen ditut batzutan. Nire letra edo pentsatzen dituan letra batzuk. Eta kantatuko banitu gazteleraz, esango nuke, hau ulertuko litzake, disruptibo, ez elitista... Ulertzen dut, bai. Euskeraz egiten dezu eta ematen dezu... Xabier Euskitza. Totalmente, edo Elia, no? Itzultzaile neuronala, bapatean... Bai, de repente hori itzultzen. Ordu niretzat hau izan da erabaki bat, eta gero ulertu, eta hizkuntzaren ideologiatik... nire letrekiko binkuloa edo ez binkuloa edo cringea edo ez cringea ez duela bakarrik egiten hizkuntzak berak, baizik eta estetikak. Eta horren bestez, apostu estetiko konkretu batek desbinkulatuko duela hizkuntza ere bai ideario konkretu batetik. Ez? Bestela ulertzen delako hizkuntza bakarrik desbinkulatua kontestutik, eta orduan, euskeraz saiakera egin behar da, eta horren bestez saiakerarekin bakarrik lortuko dugu astea hitz egiten beste modu batean, ez? Sexua okin behar da euskeraz, no? Gauza esaten dene betikoa. Bai, baina hizkuntza ez dago deslotua materialitate konkretuetatik, eta orduan hizkuntza egon behar da akonpainatua bestelako apostu eta interaktuazio eta situatze ezberdinekin, eta horren bestez apostu estetikoak egin behar dira euskerarekiko. Total. Eta horregatik nau, problematic faith erderekaden alde. Ja, eske batzutan... ez nago erderakaren alde, nago modu natural batean hitz egitearen alde. Eta hizkuntzak evoluzionatzen duen heinean, eta hainbat konotazio euskeratzen diren heinean, hau gertatuko da modu organikoan, eta modu organikoa zikina izan behar da. Eta gaude, pixka bat, obsesionatuta dena egitea modu oso aseptiko, diafano eta garbi eta eder batean, eta izatea de repente como jeikitzia menditik Moises euskerarekin idazita perfektua, eta ez da. Orduan, modu organiko baten egin behar da. Eta eduki artistikoan gertatzen da berdina. Ni horrekin ados egon naiteke, edo ados naiteke, baino ados nago, baina uste eta askotan, zirkulo konkretu batzuetan, erabili dela itzaki edo helduleku baten moduan, ez egiteko benetako apostu bat hizkuntzarekiko edo euskerarekiko. Totalmente. Zen neri ere ateratzen zaizkite derakada batzuk. Eta nik ere nahiko nituzke egin, eta ni purutasunaren kontra nago, eta gero bueno, asko bezala, no? Aquí que mira inventado yo el discurso antipurista, ez? Baina, eta gero nire guren egunerokotasunean asko erabiltzen ditut. Baina egia da, musika egiten den euskal estena konkretu batzuetan, diskurtso honek eraman duela ja euskera ez erabiltzera. Total. Hori egia da, bai, no, hori egia da, eta ezin gara izan demasiado indulgente, ere ez da. Baina adibidez asko gertatzen da stand-up komedian, non zu txiste baten errematea, egiten duzu gazteleraz, eta hobeto funtzionatzen du. Ze jendeak asoziatzen du gaztelera esan dezun bezala, izaera irreverenteago ganberroagoa batekin, eta euskera como fi gauza. Bai, baina egia da labarrek diona, askotan, gerta daitekena da,
Bale, zuk izan duzu gazteleraz puntxak hobedoat joaten direla. No, ni nago puntxak gazteleraz egitearen aurka. Bai, baina diot, ongi daude. gauza bat da, baten batera biltzea dolo kesea, que claro, hemen ezin da ere neurtu zenbat bai zenbat ez dolo kesea. Baina egia da, askotan eraman dezakela, zuzenean dena gazteleraz egitera, ze baizu hobedoala, eta zuretzat ere erresagoa da, eta zegertatzen da, bukatzen duzula. Dena gazteleraz egiten, euskarazko zerbait sartzen, eta esaten como, euskal abeslaria naiz, no seke, baina... Es que totalmente adosago. Es que... Noiz bat esplizitatu beharko da hau, eta ezin da euskal estena instrumentalizatu euskeraz egin gabe, egin gabe. Total. Bai, die muletilla txiki honik, eta nire unibertsitateko irakasle batek esaten zuen las muletillas atrofian, zezuk erabiltzen badezu beti zure resorte erosua, adibidez gaztelerara jo izateko maz, izango zare, baina galduko dezu el funcionamiento en plan, zure lehenengo misioa dela suposatzen da artea euskeraz egitea. Orduan, hizkuntzaren inguru edo disertazio sakon honen ostea. Super interesante, non espero ontatzea, baina oso interesgarri etzen da. Eta hobenetan diot, ez da inorekiko konkretuan, ez da izen batzuk ditugulako kontuan edo, ez, para nada da hori, baizik eta, bueno, percepzio konkretu bat, gainera, eske, zura postu euskararekiko ere letretan eta eske ikusten da gainera postu eta erabakietatik, osake hortan super identifikatuta. Bai. Eta badago, nola esan, hau, planteatu behar dira gauza honek, barkatu. Gaude oso batzutan oso kiskillosa, hitz egiten da asko euskal nortasunaren inguruan, eta batzutan euskal nortasunaren baten dau ondikan bakarrik dala Fatia Domeketan eskupilota ikustea. Eta beste euskal nortasun batzuk daude, adibidez lano binaria con los aros. Eta hortan hori gara gutxinaka, ez como sartzen eta erakusten eta egiten eta sortzen, eta sortzearen inguruan, nik epetu nahi dut, hau da, como KitKat txiki bat. Eskerrik asko, porque gaude sartuta como en un... No, da pixkatu nire inguruan, baina eskida como publizitate momentu bat, baina rendik ezin dugu publizitatea egin, baino, Labar eta biok partartu dugu proiektu batean. Totalmente. Que lasterraterako eta da, incredibala, eta ikusiko duzu eta da flipantea. Eta eske, justo gaitu dizut, gaien inguruan, ze zuk abesti hontan, eta hau ez da peloteo, ez da gutxegorik ere, baina abesti hontan egin duzun estrofa, da nik euskaraz entzun da gauzarik onena. Wow. Osa, eski benetan, eta zen diot ja pertsona bati baino gehiago. Gustaren ez musika egiten nik pertsona batik, eta zen diot, tu, eski irakurri behar duzu, hau, porque eski da flipantea nola landu zenuen gaia, nola ez du ematen zero cringe, eta da absolutamente perfecta. Osa, que fuerte, eskerrik asko. Te lo juro, eta itzen genuen partatzen dugu guztiok eta izan zen como, wow. Osa, eski hau da nik egin nahi dudana, es fuerte. Que fuerte, eskerrik asko. Bueno, promo berbi, osea, laizter zebe guapoa aterako da biok parte hartzen degune zerbaitetan. Nik ez. Eta, bai, letrarena, beste batzutan esan barra daukat, gehiago kostatzen zaidala, osea, askotan esan izan diatelako ere bai, jo, zure letrak nolakoak diren, edo ke fuerte nola kurritu zaizu hau, egia da, indarra jartzen dudala horretan, egia da, nire fuertetako bat dela, eskerak, porque ez dakit instrumenturi jotzen, ez dakit teknika musikalik, por lo menos, letriko kitzea zerbait, bai, baina nik letrak produzitzen ditudanean, produzitu egiten ditut, hau da, jakintza produzitu egiten da, ez? Bestela ematen du, jakintza eta letrak egiten direla, como bapatean ausazko edo urremari bat izango balira bezala lurrazpitik, bapatean sortu. Musikari zerbait sartzeko, de fondo. Eta egiten da esentzializatu, ez? Jakintza hori edo inspirazio hori, eta daukazu edo ez daukazu, eta egiten du arrakala bat jakintza produzitzearekiko. Baina jakintza egiten da produzitu, orduan ni jartzen naiz, esertzen naiz, eta azten naiz, pentsatu. Osa, jazta, eta da hasi pentsatzen. Honekin, bai, haz fuerza. Bai, hori da. Bilatu gehiago. Bai. Eta hau da animatzeko jende bat jakintza konkretu bat produzitzeari, porque bestela esenzializatzen da jakintza, eta jende batekiko sarbidea moztu egiten da. Justo hau, ondo, porque atera zitzaidan oso horretza sentu nintzen, como bapatean zetutenean artistek, bueno, estudian kointzitu genuen, eta momentuan nindun, eta nik improvisatzen dut, hecho las barras, no, directamente, no. Las barras, Nikola, directamente oso gutxitan atera zait, osea. Beyoncé bezala compartition, bai. Bai, baina letra honekin superpozik, eta aterako denarekin oso pozik, oso goia da. Oso laster, ez nugu gehiago esan, baina, fuerte. Zure zuzenekoa. Bai. Zure proiektua oso guai da, zure musika, zure estetika, baina zuzenekoa ere, kriston lan egin duzu hortan ere. Dantzariak, DJ, no seke, konta eguzu pixka bat. Bai, que guai. Ba,
berriz ere ulertzen, ahotsa etzela nire fuertea, inainun bestelako apostu performatikoago bat egin, eta ardun indet, Sashago Silvestre dela nire aspaldiko lagun bat eta dantzari profesionala, totalmente esaten hemen ez akademizatzeko gozak eta remarkatzen profesionala dela, ez da? Bueno, Sasharekin... Hone ikan, norbaitek jakin behar dago egiten duena. Totalmente. Zuk ez dakizua beste, baino berak dantzatzen bada. Totalmente. Sasharekin egin rekorrido guztia, eta hori narratiba pentsatu, logika auki dezan narratiba horrek, estenatokian gorputzan nola jartzen degun izateare letren parte, edo proiektatu nahi degun horren parte, eta gero ere letren abestien segida, ez izatea bakarrik publikoaren reakzio edo famaren arabera. Fama oso gutxita, oso visualizazio gutxitu haindik, baina, bueno, izatea narratiba konkretu baten parte, ez? Eta zentzukitzea narratiban eta Sasharen dantzariaren, rol horretan, ez? Batzutan da dantzaria, batzutan da nire alter ego bat, batzutan da itzala, batzutan da nire pixua, eta horrekin superpozik, gero kontzertuak eta gero bukatzet oso nekatuta, normal. Bai, porque intenso. Es que intenso, da? Bai. Baina bestela oso pozik showarekin egia esan superpozik nago. Showarekin, bai. Esan behar dut gauza polit bat eta gero gauza itxusi bat, bale? Horrela, tit for tat, larroxa eta beltza. Ez bitarra. Ai, justo, bi gauza, hau da, ez bitartasuna. Lehenengo, gauza polit bat, daukatzu artearekiko ikuspuntu hain noble bat, eta hain eskasua, en plan eszenan, ez dut inor señalatu nahi, ez da eszenan da munduan, bale, jendiak nahi dau sortzaile izan, famatua izateko, ni lehenengoa, ematen egon naiz hainbat ikastetxetan saio bat, de nola izan famatua. Por supuesto, bastante ironizatua, eta nire esperientziatik partitzen, baina hori zen premisa. Oduan, ikusten zaitxut como oso motivatuta, modu oso noble batean, eta kontrapartea da, nola eramaten dezu, errespetuz eta maitasunez egin behar dizudan galdera hau, nola eramaten dezu zure arimaren hainbeste alderdi bolkatzea modu hain fundamentatu eta estudiatu hauetan, eta egitea show hauek, eta eramatea aurrera narratiba honek, eta izatea teknika hau, eta egitea presentazio zoragarri hau ezenatoki aurrean, eta egotea beste jende batzuen atzean korporatiboki asko ere gutxiago egiten dutenak. Bai. Ez decir, lan hau sentitzen duzu zaku hautxian erortzen dela. Zintzoa izan barra naiz eta esan ezetz. Vale. Pues hori izan de galdera, eskerrik asko. Bai, totalmente. Me encantaría bat batean itea horrelako hausnarketa bat de gorputz batzuek sarbide falta daukaguna, eta hori estrukturalki egia da, eta hori aldarri bezala importantea da. Baina gero egia da bai sentitzen dut, eta hau benetan ez da aldarri pikmi bat egiteko jende bat ere jatorra da hemen, ez da hori. Baizik eta nik igual pertsibitu izan dut aurretik erreferentzialtasun txiki bat eukitzearen, porque hemen nire erreferentzialtasuna ere igual ikuspegi politikoago batean txikia da ere bai, oza, benetan como humiltasunena eta azpimarratu. Horrek bai lagundu izan dit sarbide konkretu batzuetara. Bale, eskerrak, no? Bai. En plan, lan bat dago horren atzean. Bai. Ose, orduan ezin dut egin como denbora guztian vulnerabilizatua den queer pertsona hori. No, egin dezakezu gurosun guztia, ze vulnerabilizatu zauden queer pertsona bat zara. Espazioak badituzu, izango dituzu marko honen barruan, bai, guztio ditugun bezala. Bai. Ze batzutan, queer markoan dituzu bi pertsona zurikazu egiten, eta esan ja, soy el Taj Mahal, badakitu ezin kexatu inoiz. Baina ondikan badago marginalizazio hau. Eta planteatuko dizut galdera berdina beste modu batean. Ze gure dezu, zuk izatea aukera gutxiago kurratzeko, edo bestiek sentitzea beharra gehiago kurratzeko. Zer uste duzela hau? Karo, hor bapaten sartzen da lehiaren dinamika guztia berriz ere praktika feminizatzaileak, no? Lehia orain. Nik ez dut gutxio kurratu nahi nirea batez ere gehiagin portea dalako jendeak zer pentsatzen duen itaz, hori tamalez? Metele. Bai. Nahiko nuke esan kontrakoa eta jendeak esaten duenean betzela, nola zoazen jantzita, zea trebitua zeran, ez dakorren besteik zer ikusirik... Ausardiarekin. Ez total, badauka asko egoarekin
Eta hori ere konfliktiboa da batzutan ontan, Osea, zena zu proiektu bat aurrera eraman benetan ilusio edo binkulo artistikoa dagolako ere bai, baina noiz gurutzatzen da hor ere egoa, noiz gurutzatzen da jendeak zurrekonozitu nahi izatea, noiz sartzen da bapatean jendeak edo naia jendeak esateko zuri, haike guai zurea. Osea, konstiente izan bargera batzutan hemen, eta nik batzutan saiatzen naiz hori relatibizatzen en plan. Ari zera egiten gustatzen zaizulako, bai, hau egin nahi ezu, guziz ados. Baina, batzutan ere kontuz egoarekin eta batzutan ere kontuz como egotearekin, jo que se, momentu batzutan oso vinculatuta con ai, que fuerte, igual esango diate asko gustatzen zaiela, edo que bien igual rekonozituko naute momentu batzuetan, ez pertsonalki ez. Edo igual aurretik egindakoa baino gutxiago gustatuko zaie, eta da nire flop era. Bai, totalmente. Bai. Norberaren espektatibak izatea hor zerreza da. Bai. Orduan, como kontzientzia horretan, eta uste, queer pertsonok badaukagula askotan egoarekin eta rekonozitua izatearekin ordutzak eta... Eta beldur hori, como al rechazo, edo... No, pues, ez dakit maitasuna denitza, baina bai rekonozimendua, eta arrotasuna, baina ez da arrotasuna, sino jendea arrogotea guk egiten duguna grikiko, eta no se, zertzen dira gauza asko hor jokoan, nire adibez, errentzen dena da, egiten duenean arte edo lo que sea, asko pentsatu dut ere, jendeari gustatuko zaion, ez gustatuko nire tenez pila bat, naiz super insegura, no seke, eta asko pentsatu dut ere nire aman, en plan, nire amari gustatuko zaio, egiten dudana, no seke, asko pentsatu dut hortan. Hori oso referentzia puntu positibo bat da. Batzutan ere ez da porque nire ama da pixka. Ja, ez da izan behar zure taleta audientz, zure ama, bai. Baina nik, honegatik, segero, noizki, barrutik, boba naiz. Baino, kanpotik, mundu osua bezala, emozioak ditut, keputada. Baino, kanpotik horregatik aldarrikatzen dute inbeste gauzak gaizki egitearen beharra. Gauzak gaizki egin behar dira. 2006an, edo 2015an ez dakit noiz, Jung Bifatek atera zuen Beef Boy, dela abesti bat sonatzen dauela, sartuko bazenu bezala, katakume bat batidora baten barruan. Eta jendiak sartu zuen barruran, zazen en plan, nahi dugu, itxusiak izatea, nahi dugu okertuta egotea, eta nahi dugu gauza gaizki egitea. Eta, kexatzen bazara, nik egiten ditu dela gauza gaizki, empezar, te jodes, ze da daukodan aukera bat, egin ditzaket ondo edo gaizki, eta bigarrengoz, daude artista mediokriak betetzeko itxasoa, haiekin. Karo, baina normatiboagoa zeranean, daukazu aukera gutxiago zigorrerako. Eta guri pasaren zaiguna da, nik batzutan esan izan dute, aukera eta sarbidea mediokria erako. Gero da goza bat, nik gero nire buruari nioken asumituko, eta esango nukena, nire palo ez de mediokrea izan nahi, saiatuko nahi izaten mediokrea. Eta nik uste mediokridadearen apologia eta mediokridadea baloratzea, porque izan daiteke kapital bat, oza, Jon Biffen kasuan mediokridadea biltu da kasi kapital. Claro, oso pertsonai antagoniko kutre bat sortu du. Totalmente, izan da, como bere kapital simboliko guztia, kasi mediokridadean oinarritu da, soinuaren mediokridadean, gero beste gauza bat. Mediokridadean edo antagonia, en plan, itxusia. Hori da, bai, como estentrizidadean. Kontua da, gure mediokridadea kritikagarriagoa dela. Porque edo espektatibak ez dira betetzen, edo pertsona disidente bat izanik mesedez egin gauzak ondo, porque bestela kasi zuk irabazten dezu, jasotzen dezu nindarkeria. Espero da gugatik komplazentzia. Baina horregatik aldarrikatu behar dugu, eta horregatik guk ere zaindu behar dugu, como, tío, gure mediokridadea baloratzea, bai, emakumeenoa, edo disidenteona, edo dena delakoa, no? Porque guk ikusten ditugu, edozein gizon zizetero supermediokreak, edozein holtzatan, eta, oie, eta ongi dago, eta... Mediokreak, que ez die ez da txarrak konzeptualki. Zaiatzen dira onak izaten, eta ez die. Bai, baina hori, eta ikusten ditugu, eta dena perfecto, eta hor daude, eta baituzte espazioak, eta guk baloratzen ditugu ere, tío, pues baloratzekoa da, ere, baina gero diozuna, gu, bai besteok guri ulertuta, ez? Emakumeak, disidenteak, no seke, ez egu aukera hau ematen, eta guk ere ez diogu gure buruari eta gure koei ere aukera hau ematen. No, total, porque izan behar gara el gay bueno. Porque gero ertatzen da Drag Race, edo igual zait, herriko travestia, eta izan behar la favorita de la Javi. Eta gomartzara jendearen aprobazioa bilatzen, eta gomartzara jendeari, nola esaten da, gustagarria izan behar zara, sabes? Eta hori gertatzen da dragarekin ebez, nik gusten dut, eske,
ze draga saltzen du? El que vende, bai, Draga normatiboa saltzen dena. du denean, normatiboa denan, normatiboa, ez? Baina, Bai. femenitatea lantzen baduzu modu konkretu batean, gorputz konkretu bat baldin baduzu, edo dena delakoa, askoz gehiago saltzen du, Bai. drag egiteko modu ezberdin batzuk baino. Total, Eta- porque jendearentzat digestiboagoa da, eta zuk nahi dezuna da sarrerak saldu, así que Claro. jendeai le masticas la comida. Baina hor ere sartzen da, eta pixkate bat zuzuna, nire gertatu zaiten ban, desatea, egiten ari naiz gustoko dudana, edo ez, egiten ari naiz ere hau ze badakit hau saltzen duela, eta Bai, bai, publikoak hau jango duela, edo, da como zaila hor neurtzea guk ere ze presio jartzen diogun gure buruari, eta, tio, ez dakin dola esan, osea, ze puntutaraino, ja, momentu batean da, como, egiten ari naiz nahi dudana edo ez, ze puntutaraino ari naiz kontrolatzen publikoaren gustoa edo ez, eta batean da, como, zer naiz ere raiatzen hornegatik, eta ya se vuelve como una locura tremenda, no? Badakitzu egon gara laitz egiten mordo bat. Bai, Zenbat dara Ia ordu bat egin dugu. Ja? Mariko, benetan, 50. Claro, es que sartu gare, Bai, berrogeita masei. Es que egin behar dugu jolasa, edo igual, Ez, ia 50 esan du. Ah, nik Ia ulertu izut berrogeita amabost. Ez. Ah, orduan gaizki ulertu dut, lasai, Ongi goaz. lasai. Sin más, queda oso zaila Bai, hau bai, dena, barkatu, alarmatu eta egin uste naiz. dut, eta hemen bukatuko dut, ja, tal, oso garrantzitsua dela, eta oso guai dela, gero eta gehiago gutxinaka, baina como que saretzen ari gara ere, Bai. gure artean, eta hitz egiten ari gara gai hauek gure artean, ez? Eta adibidez, grabatu genuen proiektu. Egon ginen asko izketan, eta guai izan zen, eta nire bez, Aimarzetarekin eso konektatu nuen, porque hasi ginen izketan, eta da como, tio, ze behar dago gu ere Bai. artistak, baina, bueno, igual zait, arte, zegu justo gontan emiltzen gara, ez? Baina, igual zait zertan, como gure artean ere biltzea, hitz egitea, gure esperientziak partekatzea, gure Bai, sensazioak partekatzea, eta como askotan ere ikustea, tio, no sé, como irtenbide bat incluso, ez? Eta Totalmente. Bai. guai da, eta uste dut beharrezkoa dela, eta gero eta gehiago egin beharko genuke. Bai. Bai. Eta gehiago bildu beharko ginateke guirurok, ze oso gustore egon hitz egiten mordo Buah, bat. pasatzen Oye, super ja, azkar, es que- usten un askoz gutxio falta. Uste dut, osea, ez Baina genekan- egin dugu como la cumbre de las Naciones Unidas. Arte kontzeptuala. No, pero es que hau da egiteko labar 2.0, Bai, benetan bai, diote. Plantxar, bigarren kapitula. Plantxar, oso ondo. Eta orain, trivial. Trivia, vale, egingo izkizugu 6 galdera, denak asmatzen baituzu sari bat izango duzu. Vale, Eta lehiakorra bestena- naiz, orokorrean, naiz eta nahiko nuken A esan ber. ezetz. Guk ikarri genuen, hau, ustetan inork ez dituela 6ak asmatuko, momentuz pertsona bakarrak asmatu ditu, eta... Baina egon dire runner-ups, egon dire lau eta Bai. bost, cierto. Beraz, aukeratu bat nahi duzuna, Vale. denak dira zaiak, beraz. Vale. Perfecto, eman. Demora jarriko dugu, ez dugu kero gezurik egiten. Eta bagoaz, galderekin. Lehenengo galdera. Non dago Ile des Basques Ile izeneko uartea biarritzen angelun edo ternuan. Bai, hile de Basque. Ile de Basque. Ez frantsesez. Bai. Ile de Basque. Lille. Biarritzen. Ez, ternuan. Non dago ternuan? Oh. esa? Noa zegoen arrasaten duela. Nik uste horitzela marka Arrasaten bakarra. bizi da, baina. totalmente. No, baina fabrikatzen. Ja, ez nekin leku bat zenik, bertan omen dago. Bigarren galdera, norekin sinatu zuen Eusko Eusko Printza? Gudarosteak errendizioa Santoñoko itunean. Oh my god. A. Frankorekin. B. Fascista Italiarrekin. D. Espainiako Elizarekin. Espainiako lizarekin. Ez, fascista Italiarrekin. Joder, oso generikoa da hori. Nik, Tia! wow. Fascismoa ez dezu bire pasatzen kapitula baino lehenago. Zer izen du Arabako ikastoren elkarteak urtero antolatzen duen jaialdiak? Araba oinez, Araban euskaraz edo ibilaldia. No me lo puedo creer. Arabako ikastolen Bai, elkarteak. bialdia bizkaiakoa, ezta, sí que es. Araba oinez edo Araban euskaraz. Araban euskaraz. Araban Nafarroa euskaraz, oinez oso ondo, ongi. jode, te imaginas ez euskeraren diskurtxau eta gero bapatean. Ni neukan ja botoian el gaizki, Neukan Wow. ja... Oso ongi. Urrengoa, Biarnoko zein udalerritan mintzo dira egun ere euskaraz. Eskiuian, Oloroen, Salvaterran. Ezagit ez da, verbalizatzen bilenengoak. Eskiulan, Venga, Oloren, oloren, Oloroen, edo... oloroen. Ez, Eskiuian. Guau, Ze hostia da hau? absolutamente. Eta zuek entzuleok, ari galtzarete jolasten? Zuen Zer da etxean edo Biarno? autoan? Biarno, pues toki bat. Urrengo galdera. Ok, Maite. girl. Totalmente, ardo bitarrak. Urrengo. Non sortu... Gitarrak? Ardo bitarrak biarno. Ah, vale. Non sortu zen Txomin Peien idazle zuberotarra. Amaitu Guarretxil zaigu baten. musika, que vergüenza. Parisen, Maulen edo Santa Grazin.
Itxoin jarriko dut. Maule. Parixen. Nik ez dut ideik eren orden. Zenbat urte zituen Atano hirugarrenak azken txapela irabazi zuenean. Hirugarrena. 32, 37 edo 43. Justo ez dakit, tio, ezkien lehenengoa Ez que lehenengoa bakarnekin. A ber, esan berriz barkatu. Atano hirugarrenak A 32, B 37, D 43. 37. Ez 43. Oh, no. A ver. Bueno, hemen deko era la barba será en castellano. Cosita. Se jakintza gutxi da honekin. Labar con V. Sí, vale, es que gauz da jakintza. Es que nik irakurri dut, ez dut ulertu ere, zer irakurri dudan, Zerrizan egiten interpretazioa simultanea. Oh my god, zer da, hau. Oso zaila izan da. Tokatu izkizu zaienak, nire uste. Orain artekoak, orain arte zaienak. Inescrutableak. Wow, oso zaila. Txomin Peillen, nor da hori. Biarno, I don't know her. Eusko gudarosteak errendizioa Santoñoko itunean. Eske gudarostea badi maz. Urrengoko egunean gehiago. Orain egingo dugu azkar gure test kulturala. Hori da. Ai, me encanta jokuak. Guazen zu gehiago, zu hobe ezagutzera urrengo galderekin. Labar, erreferente bat. Pedro Lemebel. Yes. Ezagutzen zu? Bai. Ah, yes. Baina lehenengo edo bigarrena. Qué broma da, Ah, vale. Lemebel. Síndrome. Vale. Pop kulturako momentu bat. 9/11. A ver, ez izatea yankee referentzia bat. Vale. Flop kulturako momentu bat. Ah, flop, pop. No, pop. Vale, vale. Jateko dut musika bitartean. Bai, jarri, porque ez zaitu kurritzen momentuz. Iru. Leno esan dezuelako, Aramis Fuster esaten, me tenéis envidia por ser mujer, tengo un coeficiente intelectual de Einstein. Mi amigo Vivimos en una... Vladimir Dracul. Totalmente. Bai. Vivimos en una democracia, ¿te quieres callar? Totalmente. ¡Diablo de Vale, los una Coca-Colita Light. cojones! Bai. Solo, no la pequeñita. Light. Totalmente. Vale, pelikula bat. Aurrekoan ikusi nun bat, Eider Rodríguezen bihotza hundiegiko liburuko lehenengo historian oinarrituta, Los Destellos, Patricia López Arnaizekin, asko gustatu ditzaidan, así que Los Destellos esango dut. Igual ez da nire favoritísimoena, baina aurrekoan ikusi nun, eta asko gustatu ditzaidan. Sorta ederra esan duzun dela. Pelikularen izanez esan duzu, Los Destellos, bai. Los Destellos, ikusiko dugu. Non dago eskuragarri pirata. Usted filminen. Vale. Vale. Disko bat. Adromifs bi. Bi! Badakizu zera dutela viniluan, duela gutxi. Ez que erosteko zorian egon nintzen. Usted, es que... Que le follen a la universidad! Hau da, como metamoderna ja gelditzen denean kutre, saiatzearen izaten metamoderna, esatearen Adromif bi, baina... Es que nuen erosio nola zera behizu vinilo bat de la canción de que le follen a la universidad? Ja, es que vinilo giasan ez dut kontsumitzen gehiago. Bai. Ai ama, jatu baitu. Telesail bat. Goenkale. Cardo, Ana Rujasen Cardo. Metele. Buah. Vale, ez dut ikusi baino ezagutzen. Benetan, maravilla, eta duela gutxi ikusiete beste bat El secreto del río, ere bai oso polita, como trans travesti ikuspegia eta ikuspegi de koloniala eta museak eta, así que... Vale. Norekin ingoz... Gorrotatzen duzu norbait. Everybody. James. Zema demora dara magutu. Marta López Álamo. ¡Ah! Total. Métele. Total. La novia de Frankenstein. Total. Me encanta erantzuna. Norekin egingo zenuke kolaborazio bat? Albina Estarrazekin ezin dezu esan. Esan barra daukat. Batzuk ja bidean daude. Oh my god. Orduan. La metxetakoa. Rosalía. Venga, esango dut, hola jentzi arte. Vale. Métele. Boa, ojalá.
Norekin ez zenuke egingo kolaboraziorik. Esango banu benetan. Esan benetan, esan bizu gezurreta, que lo diga. Hale, esan. Esan gezurretakoa. Orduan ezin Fito Fitipaldis. Hala. Si lo digo. Baina Bizirik daude. Sare hain zoragarria Bere semeak orain nindu proiektu musikal. ikusi dut, ikusi dut gaztean. Marmitako? Ba, hori marmitako. Horregatik etorri zait, osea, Fito Fitipaldis ema super random, baina... Bale, bizirik edo ez dakit, baina aktiboan daude? Edo pasiboan. Pasiboan. Uste zuera pasiba. Totalmente. Baina benetan, Bilatu nobion Grindr. musika egiten Ez dute. dakat Ba, ez idei dakit. putik bez, eta ez Vale, zait importazkorik ez dakit. ere. Vale, norekin nengo zenuke borroka la velada del año. Pito y los pitipaldis. Wow, oso ona. Tengo un culo tra... Esango ditut bi, lehenengoa barrura begirako broma bat ez den ulertuko, baina nire lagun Iñirranerorekin, bela del año ingo nuke, porque duela gutxi ingenun sprint bat, ni gero lehiakorra naiz, eta my God, sprint. irabazi nun, porque gorputzonek hasi, claro, HTA baina azkarrago kasik. Eta gero nik uste ingo nuke la velada del año Perurenaren kontra. Oh, mi crush. Me encanta Perurena. Perurenaren aurka 2025 gure jainkoaren urtean, uste duzu irabazten dezula? Bai, Metele. Bai. te lo prometo uste duela, o sea, hau benetan, Te lo prometo uste duela irabatziko nula. Perurenak igual harri gabe ez daki moldatzen. No, joder, ez daki masterik gabe moldatzen. Ez da informazio konkretu bat, da gizonek ez dakitelako. Etortzean nirekin, ni izango naiz bere maztea. Total. Dena perfecto. Bukatzeko, Labar, zer reality show irabaztiko zenuke? Nik ikusten zaitxut gaiztua izan behar den zerbait egiten. Rollo estrategia. Bai, como Casa de los Villanos, edo El Lobo. ¿No era El Lobo? Ah, El Traidor. Bai, Hori da. El Pueblo Duerme, baina nola ditzen da telebista. Bai, pues hori. Baina esan nahi duzuna, igual da Got Talent. Pekin Express, bapate. Bai. Got Talent ez, bueno, depende de talent. I got no talent. Totalmente Got No Talent. Pase de bronce. Va ustedes. Pase de madera. Pase de madera. Pase de carbón. Hori da. Venga, Masterchef, ondo sukaltzet usted. Vale. Ala, venga. Vale. Pues Vale. hau izan da. Ai, me ha encantado jokoa. Ai, zein ongi, bihar gehiago, eskerrik asko Me encanta. buen No, zutatik. laster itzuliko da Labar. Esan barra daukat, eskerrik asko izan da, kasi... inoiz egon eitzen podcast onenetarikoak. Bai. Hitz egin Oie, ahal izan egon dugu. zinen nirekin zazoak beleari Que lo- podcast. hori ere bai, baina esan dut en plural. Vale. De tarde. De tarde. De tarde. Mejor podcast de tarde. Muxo handi bat. Mila esker, urengon arte. You better get hit.